Egunon guztioi eta ongi etorri 2015 urteko inauteritako prentsaurrekora. Inauteriak astear daude eta ziur gaude dagoeneko norbaitek atzera kontua fin ematen duela egunean. 8 egun besterik ez dira falta Tolosako kaleak umorez, musika alaiaz eta alaitasunez bete daitezen. Gaur 8 hasiko dira inauteriak eta hemen bildu gaur udaletxeko pleno aretoan edo. Batetik Ibai Iriarte Tolosako alkatea, Igor Ezenarro kultura eta jaietako zinegotzia, Emilio Latorre Kabila Txarangaren ordezkari bezala dator, Álvaro Atorra Sagasti berriz Bista Alegreren arduradun edo ordezkari bezala dator, Ailaket sentsibilizazio programaren barne berriz ekarri ditugu Marina de la Iglesia eta Itxaso Zurutuza, eta amaitzeko berriz, txosna batzordetik Jatxu Ormazabal ekarri dugu. Besteik gabe, mozorra prestatu aldeu, Ibai? Hortan gaude. Ez, bai, egia esan ja jarri ginen aurreko astean ja prestatzen mozorroa, eta zuk esan ez zuna pixka bat, ez? Atzerako kontaketa hori hasi da, udalean ja badara matzauia batzuk lanean programak izten, eta, urtero bezala gauza desberdinei forma ematen, eta osteguna gaur 8, ez? Hau da, ja lehenko hande baita ferialekutikan pasa nintzen, eta ikusi nuen horre zerra soinuak eta martxan zeudela, eta jendea ja hor da biela, urte nahiko goiz izten die, baino jendea de baita ikusten daia lanean daola, eta gero ez da gutxigo falta dela, ez? Eta nik uste baita aipatzeko Tolosarrak inauteriekin nola konformatzez gehan, ja asteburu hontan berotzen juteko aukera daukau, ez? Eta aukera daukau, Calderon etorrera izango deulako, bihar bertan Tolosako musika eskolako ikaslek kontzertua eskainiko digute, musika eskolan bertan, 7:00, larun batean baita beletak aurjaialdia antolatzen du Leidorren, eta igandean, eta iluntzen nola ez, Hungariako Calderoak jetxiko dira, beraz motorra berotzen juteko asteburu hontan eta erdoiak entzen juteko aukera egongo litzake, ez? Eta gero baita esan, iganden inauteritako pregoia izango deula Tolosako musika bandak baita kontzertu eskainita, ez? Orduan, osteguna atetan da, baino ja aperitibo gisa asteburu hontan de baita bihartik aurrera badukagu zer egina, ez? Eta horrek erakusten du, jendea gogotsu daola, eta jendea lan egiteko prest daola, eta jendeak ondo pasatzeko prest daola, ez? Ni gero besterik gabe, baina beti aipatzen den gauza bat, importante iruditzaitena da, hemen ez da ohiko prentsaurreko bat, eta hori da karnabala, ez? Eta karnabalan herritarrak eta elkarteak egiten dute posible. Argi dago karnabalak Tolosako inauteria gauza berezio alin badia hoi dala, ez? Azkenen herritarrek egiten dituztela inauteriak berritzen joaten direla urtez urte, eta hoi dela bere festaren indar nagusia, ez? Kolorea, ironia, festa, giro jatorra, eta hoi dena udalak antolatu baino, udalak askotan esaten dugu bitartekoa jartzen ditula, gero elkarteek eta pertsonek egin dezaten hau posible, ez? Eta nik bai nahiko nieke eta nahiko nizueke eskertu eta zoriondu, 75 urte ez dira betetzen egunero, eta uste hemen gaude inork ez ditula bendikan hoiek bete, eta Kabila Txarangak 75 urte aurten betetzen ditu, elkarte gabeko txaranga esterratua, baino 75 urte, eta aurten gero esplikatuko dugu, ez? Baina zerra ebitzea antolatzen. Bizalegrek edo baita txupinazo alternatiboa eskaintzen 25 urte, ja bodas de plata, eta azkenen olako gauzek, ez? Egiten dute txosna batzordeak, ez? Jai egitera alternatiboa bat eskaintzen, olako gauzek egiten dute, eta olako herritar taldeak egiten dituzte karnabalak diana eta dian berezi, ez? Eta azkenik, baide baita nahiko nuke, zoriondu eta eskertu aurtengo inauteri zale kutxuna,
Bera Joakin Izagirre izango da, betidanik inauteria irutako pertsona bat, betidanik inauterian implikatutako pertsona bat, eta aurten beha itokatuko zaio inauteri zale kutxuna izatea, eta beha ere eskartu, urtero egindako lan guztioi, eta zoriondu beha itokatuko zaiolako aurten, nik uste Tolosar guztintzako da nogore hoi ez. Beraz, hoi da, badatortzkigu karnabalak, ostegunean, baina badaukagu prebio bat, asteburuntatik aurrea, eta gero, hemen inguruan ikusten dana, ez? Karnabalak posible egiten dituzte herritarrak, eta Tolosarrak. Eta horrez digu inorrek irabaziko, eta hori ez da ezerkin pagatzen. Horiek izan dira Ibai Iriarte Tolosako alkatearen hitzak, eta beak esan bezala Tolosarrok badaukagu ohitura berezi eta gozoa, inauteriak iritsi baino astebete lehenago, inauteriak iragartzeko, ez? Eta horretarako, esan behar da, Ibaiek aipatu bezala asteburu potentea izango dugula Tolosan, eta bide horretan aipatzeko da musikak nolako garrantzia duen gure artean, ez? Tolosarren artean. Bertan aipatu beharrekoa da, Kabila Txarangak aurten 75. urte hurrena betetzen dula, eta horretarako ekarri dugu honea Emilio Latorre. Pozik ongo zate, ez? Bide luzea indezuei inauteritan. Bai. Beste 75 urte beteko dugu, eta pozik, beti. Nolakoa izan da 75. urte honetara iritsi arteko bidea? Gerra Zibila ondoren sortu zen, sortzaile batzuk Afrika iparraldean pasazuen gerra, eta gero elkartu ziren Tolosan, eta pentsatu zuten, Kabila izena jartzea, eta txilaba hartu jaskera bezala, horreatik egin. Tolosan beti, desberdina, eta nola ailegatu geha? Txalangakin. Kabila esaten dugu elkarte bat dala esilioan, gaude nik ez dut ezagutu lokala, oraindik dago Enperadore kalean dagoka berra baten, lehio baten, pasatzen bazate, arkoiris ailegatu baino lehen, eskubitan, inorre badaki, bat hor dago. Eta uste dut, bakarrik lokala utzi denun, utzi zuten, ni oraindik jaio gabe nintzen. 1995 edo 16an. Badia urteka. Eta gero, segi dugu, segi geha bakarrik txalangakin. Ni adibidez naho, nire aita ateatzen zen, txikitan hasi nintzen ateatzen, jostailu batekin, danborra txiki batekin, eta hola. Gero ja bombokin, eta gero hasi ginen, heldu asko Tolosan bezala, musika ikasten, instrumento bat jotzeko. Ikasten ari naiz, oraindik musika eskolan, saxofoia jotzen, eta hola zeitzen. Afizioa behintzat jarraitzen duzu. Bai. Musikari bezala. Asko gaude, ez ni bakarrik. Eta dena bakarrik inauteriko pieza jotzeko. Ez dugu nahi jazz edo... Bai, egia da. Iaz izan nintzen, oste honetan beste musika eskolako irakasle batekin egon naiz, eta kurioso da, Tolosarrek ze afizioa daukagunez, naiz eta heldua izan, musika tresna bat hartu, eta behintzat, txaranga batean parte hartzeko edo. Bai, eta horregatik, ospatzeko txaranga topaketa bat antolatu dugu, Pinatako igandean, da elkartuko geha musiko guztiak, Tolosako, guztiak, asko. Eta, musikak duen garrantzia nabarmendu erakusteko. Tolosako inauteritan. Eta, egun polita pasako dugu, espero dugu. Hoi ja inauteriak bukatutako Pinatako igandean. Ondorio bezala abertzateratzen duzuen. Osondo. Kabilaz gain, Bista Alegre, Txaranga
Txaranga ere, aurten zorionekoa da. Egia esan aurten 25. urte horrena betetzen du. Naiz eta programazio ofizialen barne edo ekintza horren barne ez egon, egia da bide luzea egin dezuela zuek ere, labait txupinazo alternatibo bat botatzen, ez? Bai, lehenbizi udalari eskerrak eman programan sartzeagatik gure historioi, ez? Bai, Txaranga berez dazka 27 urte. Sortu genuen Laskorain ikastolan, ikasle talde bat dena jotze genuen zeo zer, batzu saxofoia, beste ez da zer, da, hasi ginen ateratzen, eta batzuri okurritu zitzaien, inauteria, ostegun gizen arte zintzala itxoen, ez? Orduan erabaki zuten, erabaki genuen, bezperan, gaueko 12an gure txupinazo alternatiboa eta propioa egitea. Eta hasi zen anekdota bat bezala, eta ja 25 urte, bai. Demora pila da pasada, bai. Azkenen anekdota hutsa izan zena zuen kasuan ere, azken ohitura bilakatu zen. Bai, hasieran gaina nahiko kolgatuta ote ginen, gu bakarrik eta jendeak municipalak eta ertzaina noiz baita azaldu zian, abertzi genuen. Zenbat pertsona elkartzen zineten nola, kuriosidadez? Dozena bat, eta 15, 20, asko jota. Eta guain berriz? Guain ja etortzen da jendea hori ikustea. Dago jendea espresamente azaltzen dela 12an, gu juntatzea Batasuna elkartean, afaltzen dugu eta juteria 12an, baina badago jendea azaltzen dela 12an ikustea. Zordu kartel usatzen da, txupinazoa? Gehiagit, ez, gero indarra gorde barria, ez, baina ordu ikarte, hilua. Ordu ikarte, bada ordua, Bai, nahikoa. Eta, aurten ez darait berezirik egin behar duzue, txupinazo alternatibo hortan, edo? Egia esan, hori ematen du gure lehendakaria Javier Arrezibitak izango du zeo zer seguru, baina gauzak sekretupen ikusten ditu. Zeo zer ongoa, seguru, bai. Momentu arte, badakizue, azaldu, txupinazo alternatiboa eta ikusiko duzu, aurten berrikuntzak badagoen edo ez. Osondo, urtero bezala nabarmendu behar da, txosna batzordeak egiten duen lana, inauteritan, eta orokorren festetan. Euskal Herri plaza nahiko gune garrantzitsu bilakatu da inauterietan, bai ez bakarrik Tolosarrontzat, baita kanpotik datozen bisitarientzat ere, eta aurten egia esan Jatxu Ormazabal daukagu hemen, txosna batzordeko ordezkari bezala, eta nahiko kartel bistosoa edo erakargarria egin dezu, ez? Bai, saiatzega, ez? Normalen, igual izatea pixkat sosok edo, baina aurten, politia da zego. Eta, pixkat esplikatuko zer da hon, ez da? Egitarau oparoa prestatu dugu, denantzako. Eta, gure egitaragua hasikoa ostegun gizenen Euskal Preson aldeko topa batingoa ordu batetan. Horren ondoren, zagiardoa izangoa, sagardoa pixkat astatzeko eta pixkat festa girotzeko. Zazpitan La Jodera taldean emanaldia aukiko dugu. Eta ondoren juerga jarraitzeko, 10:00 ingo aldeu eta Little Martinen emanaldiak izan ditugu. Gero, ostiralmen, baitare parranda egiteko aukera egongoa, nahiz eta osteguneko baino pixkat flojo isoa izatea, baina alare eukiko du aukera. 10:00 Auntzape taldea eukiko dugu, eta hortik aurrea juerga jarraitzeko Xeiko eta DJ Arkikin giroa bermatuta egongoa. Aurten berrikuntza bat edo moduko zehoze ekarri dugu, eta izangoa txiste afari bat. Pentsatu genuen bertso afaria o txiste afaria, eta azkenen, gutxitan nitea gazten arten da txiste afaria, eta txiste afaria antolatu dugu. Tiketak ongoia Rakun, Orbelan eta denak ensalgai, orduan denak bitauta zabat, eta 10 euro izangoa, eta afari erraiteko aukera, eta kiston parra botatzeko ere bai, eta gero lan baten juerga bukatzeko, atzekaben emanaldia izangoa. Zaldunita eguna behar bai oso potentea daukeu, juerga ofizialki, nahiz eta lehenago ere juerga otean, 7:00 hasikoa laket taldeakin,
amarterritatik aurrea ukiko dugu Convenio Metal eta DJ Bull eta DJ Sendo. Eta astelenitan berriz, amarterditan Patxuko Naiz, gero Zesuma eta ondoren inauterik niri amaiera boroilo bat emateko Bad Sound System musikarik ukiko ditu. Egun bakoitzeko orduan kontzertu, Bai. 2 edo 3 kontzertu inguru badaude. Bai, hori da. Eta txosna giron juerga erragotatzeko aukera da, así que dena invitatzea mendigan etortzea eta ondo pasatzea. Osondo. Bestalde, astelenita egunean, iaz, Ailakit izeneko sentsibilizazio programa bat jarri zan abian, kasu honetan drogak eta gehien bat, alkoholaren kontsumoaz sentsibilizatzeko programa bat da, kasu honetan Ailaket, eta Tolosarrek ere bertan parte hartzeko aukera izango dute, ez bakarrik bertaratu eta informazioa jasoz, baita bolondrez gisa, eta kasu honetan Inmakulada ikastetxeko osasun dokumentazioko 2 ikasle eta 2 bolondrez ditugu. Beraiek Marina de la Iglesia eta Itxaso Zurutuzadia, ez dakit zein da zuen lana, astelenitan, ze aurreneko aldia da, ez? Bai, gu hasiko gea aurten izango da gure lehenengo aldia. Uste eta aurreko urtean hasi ziala eta oso ondorio onak edo lortu zituztela. Eta hori gu elkartuko gea Ailaketeko teknikari batzukin eta gero banatuko gea 3 taldetan. Eta gero jungo gea talde bakoitza teknikari batekin, jendeai adin txikikoi batez ere sentsibilizatzen boteioian ondorioak murrizteko, ez? Gehien bat. Okerez banago, gunea Triangulo plazan egongo da, ez? Oraindik hori ez digute ziurtatu. Gu bakigu gehatu gara 3tatik 8ta, gehala Zezen plazako inguru hortan izateiala gaztek botoioia eta dituten tokia eta hola. Eta gu berez nahi deuna da, berak esan duen bezala, alkoholan kontsumo murriztu eta ondoriok de murriztu ze. Ezin daude bekatu ze, ez da gure lana, eta ez du egingo, baina bintzat murrizteko saiateko. Bale, nola saiatuko zarete gaztengana hurbiltzen? Goaz teknikari batekin da orduan hasieran lagunduko egu eta gero suposatze dugu gero gure lana gu bakarrik iten saiatuko gehala eta berez jungo gehan plan motxilatekin da informazioa, en plan ura emango ieu, janaria, en plan da ondoriok eta murrizteko, gero bai batez ere alkoak eman, ez? Alkoak, en plan folletokin da, en plan de Zaltzaizun gertatu zen behar deztun zer gertatzen bada. Eta baso bat emango dugu ze, kontrolatzeko ze datu den, ze boteiatik edatu bali baute ez duek kontrolatzen zemate datu guen dola eta orduan, basoakin bintzat kontrolatzeko pixkat. Zuek, zuen kasun osasun dokumentazioko ikasleak zate, baina erizaintzako ikasleak ere izango dira. Gizarteko de bai ongo eta modulu asko, modulu daude eta hortik bolondrez gehiago, 10 pertsona inguru gaude. Osondo. Eta bestalde, aurtengo inauterietan berrikuntza ugari izango ditugu, ikusten duzue, udala, inoiz ez bezala azaldu udala, hemen, sofatan eserita, eta adorno eta apaingarri guztikin. Igorzte berrikuntza izango ditugu aurten inauteritan. Bai, gaixo. Berrikuntza aurrena nabarmenduko nuke, berrikuntza inauteri urtero dira berrikuntza bat, inorrek ez dakiu, biztalerrek kaso bezala sorpresa, ez dut jakingo de bai, herriko elkarte eragile ezberdinak ze aterako duten eta zeingo duten, da zein izango bereien parodia, humorea, orduan ja berrikuntza urtero da, nik uste da arrakasta inauterien arrakasta horti dihoa ez. Urtero berrikuntza bat dalako. Hortaz aparte, aurten plataforma bat, udaletiken plataforma bat bultzatu da, Tolosako inauteriak. Eta bertan, nahiz eta lehenago ja ingenuen prentxaurreko bat esplikatu zetoi, baina, hola gainetik nola esplikatuta berriz esango genuke, gustartzaitula telebista eta sare sozialak, ez? Eta bertan, telebistan aldetikan, bertan botako zuzeneko eguneroko zuzeneko batzuk, eta gero bertan, bideok eta
ikusi dezakezkezue, ja Tolosa.euseko orrialden, eta ja, bainauteriak eta nola preparatzen nahi dien, isialde taldeek, edo karrozak eta plataformak egiten nahi dianak, edo olakoak. Eta, gero sare sozialak ebai, sare sozialaen bidez, Tolosako inauteriak traola erabiliz, parte hartu dezakegu, aktiboki orrialde hortan, eta azkenen denan arten lortu, inauteriei buruz eman nahi deun imagina. Ez bakarrik guk udalan partetikan plataformanen bidez, baizik eta norbeak io dezake edozein argazki edo bideo o nahi duena, eta denan arten osatu Tolosako inauteriakeko orrialdea o argazki izango ditzakena. Hoi batetiken, gero bestetikan, karrozei eta askotan galdetzena, aurten karroza konparsan zenbakian nola zenbakik eta zenbat jende, eta esan behar bihar arte ez dela ixten apuntatzeko epea, baina hala ere, lehen urteko zenbakitan gabiltzela. Honekin lotuta atzo jai batzordean batera karrozak, beraien artean adostu dute igande goizez, jarriko hiela San Francisco, betiko tokitan, baina ez diala mutuko, baizik eta jarriko hiela ia bakoitza toki baten eta ez diala mutuko zaiz. Egia esan, iganden oso zaila zan muitzea eta azkenen 50 metro iteko kriston festa montatzen zuten, bata bestekin gurutzatuz, eta azkenen beraiek adostu dute igande goizez bintzat hola egitea. Lehiaketai aurten, igual karrozatako parsean lehiaketan ingurun, berrikuntza izango litzeke, udalak karroza konparsa berdinzaleena sarituko dula, eta, oroigarri bezala, txapel more bat oparituko zaiola, hortarako taldetxo bat osatua, Beritasun Zainetiken taldetxo bat osatu da, nun ibiliko ian, jaso dituzte irizpide batzuk eta hola, eta pixkate beraiekin dute epaimai berezi hori. Eta hortiken aurrea, berrikuntzak, esan bezala, hoxe. Ibai, zuk beste berrikuntzaik edo aipatzeko? Ez, gero igande pinata da baita, ja festa gutxi eta nahikoa ez dunak izan, izango duela aukera baita parte hartzeko, ez? Gero xixenak egongo dira igande hortan, eta oraindik kartutxon batekin geldituanak erretzeko aukera izango duela, bendik. Aztu dintzai, pixkate igande pinata berez, garko unen, izatea, pokatripat, txaranga eta txilaba elkartea, jotzea, zehara, jurramendia, eta gero, eguardialden, izateza musika eskolako ikasleen bandare atatzea, baina aurten, nobedade pixkaten kabila txarangak, txaranga desberdinetako jendea batea, ingo du kale jira bat, bazkari bat, geho bazkari ondoren sorpresa batzuk gomen daude, eta guk pixkat igandea hoi, denentzako pixkat jartzeko, indeuz ezen plazan, ostiralen mehan izatean bezala, zezentxo txikik, umentzako zezentxo txikik jarri. Harta, aurten, normalen batzuk jasate dugu, inauterik ez dela bukatzen astearten baizik eta iganden, eta aurten gehiago. Ikusten duzu programazio aldetik, programazio ofizial eta baita atzetik ez dauden ekintza mordua daudela. Bakoitzak disfrutatu dezala inauteria alduen moduan, bere modura, eta besterik ez inauteri onak pasa, ondo pasa. Eskerrik asko ona etorri zareten guztioi, eta horren urterate. Ondo pasa denak? Oida, venga, ondo pasa denak. Pues más serios que la hostia, ¿no? Eso, joder, rey, un poco de sorpresa. Bueno, kaixo egunon, eskerrik asko denoi etortzagatik, iritsi zaizkigu inauteriak. Aurten, Ainoa, kabialaieko kidea, aurkeztuko igu gure kabialai kutxuna. 2015ko kabialai kutxuna, Joakin Izagirre izatea erabaki du elkarteak, eta guretzako hore bada korporazioko kide baita. Joakinen inauterietako ibilbidea, bera txikia zenean hasi zen,
eta orduztik inoiz ez du galdu hauekiko zaletasuna, ez da bertan parte hartzeko grina ere. Eta azkenean hori da guk eskertu nahi dioguna, ez? Tolosako herriarentzat hain garrantzitsuak diren festetan bere parte hartzea. Beti egon da animatuz, organizatuz, parte hartuz eta lagunduz. Hasieran, Raio elkarteko kide izan zen, eta gero Sirtakiz eta Nautilus bezalako eta beste hainbat karrozetan ere parte hartu zuen, baina bera hemen izan da, nik uste berak hobeto azalduko digula bere inauteriekiko esperientzia, parte hartzea eta gertutasuna. Oso gaztetik, eta gero denok junginen sozide batea sozioia, eta astelenero itegun afari bat, eta afari astelenero botatzen duen 150 pesta karnabaleteko kaja iteko. Kajeroa Jose Antonio zan, hemen da. Uezan kajeroa. Eta orduan geho traje eta dena eosteko eta guk nola. Astealenen eta astearten beti kanpon bazkaltze, eta etxe ginen da geho bazkaltzea kanpoa, eta gaztu dena iteko beti kajoi bat hartuta. Eta hola, hasi ginen. Pizkanaka kaja iten, ez da? Bai, pizkanaka. Bueno, eta Sudamerikan eta hola ibilizinan baita, ez da? Urte baten, uste nun hemengo karnabalak, eta jo ginen Barranquilla karnabalak ikustea. Eta nuen zen, desfilea ikusten, eta traje bat ikusi nun, guretzako modukoak, eta bilatu nun sastreria bat itxeko, eta 7 trajein, maletan sartu eta bega, etxea. Eta Tolosako? Eta Tolosako, eta hemen nate ginen. Garabato izena. Jarraian, Pablo... Eta gero, hango karnabalak ez die, hemengo bezalako karnabala mundialan ez dago. Hango die desfile ikusteko, gero gauben galdutik nun, noa joateko, eta han esertezan izena kaseta. Hemen plaza berri bezala dena itxita, musika jatzen zuna. Eta gu, Gipuzkoako gehan 11 laun, eta denor disfrazatuta, eta trase bat hartu, eta ere ahun ginen, sarrera patu ibiazan, eta gero zauden kamarero batzuk, emateko maila batzuk eseritzeko. Eta hasi ginen da, gu bakarrik disfrazatuta, denok egin horrez, hoi redikuloa hoi. Hau, handikan, denatikan pasatzen. Donostitikan trajeak alkilatu, eta ni eman nun emendikan, gu bat norata ginen Kaperuzita Roja, emendikan noi eman nun, batei usteko, geho beste agatzea zan, de Indiana Jones, eta hola denok, eta hoi denok tarten, kriston pila, jende pila tarten, disfrazatuta gu, eta jendea ikusita parez. Bueno, orduan gutzako beto Tolosako, ez da? Bai, oi, bueno, han disfelia, bai, kriston animaliakin, burun, eta hola, baino bestera ez, eta gion kriston trajek, Tenerife bezalako holako kriston desfilia, baino ikusteko bakarrik. Bueno, Igor, hori. Baina disfrutatzeko hemen bezalako ez dago. Txarangakin da, han ez dago txarangi eta ezerrez. Joakin oso inauteri zalea degula, eta Pablo Endaluzeli eta ABS argiztapenei eskerrak emanez bideo bat ikusiko dugu hain, baina? Inauteria esan dezagun dela 3-4 egun. Desordena, kaosa... Esos 3 días son la liberación. Humorea. Eta niretzat parte hartzeko festa bada eta... Pues como una válvula de escape anual. Eta oso barrutik bizitzen den festa bat, Tolosarrontzat behintzat. Para mí, por tanto, es fundamentalmente sentimiento.
Hala dira bai, dudarik gabe tolosar batentzako inauteriak, sentimentua eta identifikazioa. Eta horregatik, zuri Joakin gure aurtengo izendapen eta omenaldi xumea. Iauteri zale bezain beste daude inauteria ulertzeko bizitzeko moduak. Bakarka, taldean, konparsa naiz karoza baten gainean, inauteriaz gozatzea eta gozaraztean dago gakoa. Ez dago mugarik, mozorroa jantzi eta irudimenaz blai barre egin eta aldamenean duzun horri barre egin arazi. Musikarekin dantzan, kantuan egin, herritarrak zirikatu eta oroar ikuskizun xelebre eta originala antzeztuz, pasatzen ditugu inauterietako 3 egunak. Horrela ere izan da Joakin gure gaurko protagonistaren kasuan. Inauteriak eta Tolosako herriak hainbeste zordien herriko elkartetan abiarazten da festa. Astero elkartu, afaldu, eta diru bat jartzen digu, inauterietako, bai karroza egiteko, bai disfraza egiteko, bai afari egiteko, trago hartzeko, eta, bueno, motibo horrekin, ez elkartu bakarrik, baizik egin disputa izatizkiu, eta ja hilabete erdi falta gala, orduan aste gatu dena konkretatzen, ze eta behar dion, baina 15 falta diala, orduan konkretatzen zer dan. Da orduan korrik eta zalapartaka, hasi berzate jo karroza egiten. 1997 urtean Joakinen kuadriakoak guztien artean adostutako ideian oinarrituz, lanean bapo genituen. Paperean dagoen egitasmoa gauzatzerakoan, neurriak ondo hartu, material desberdinak modu gokian erabili, eta une politia eta gogangarriak bizitzen dira prestaketak egiterakoan. Zenbat amaiketako eta merienda, Joakin? Es más, ha habido muchos años que el sábado regular pues no hemos podido ir a la tamborrada ni nada porque tenemos que acabarla, casi sin terminar de secarse la pintura, la tenemos que sacar el domingo. Y siempre pues, nos pasa lo mismo, a última hora es cuando se vulca todo el mundo en acabar todo. Horrela ez balitz, ez liratezke Tolosako inauteriak izango ezta. Inauterietan, kuadrien arteko lana egiterakoan, improvisazio edo eta txapuzia moduko horiek dira osagai nagusiak. Hori bai, kaleratzerakoan ez dago eta ez da izango ere Tolosarren inauteriekiko grina eta naia oztopatuko duenik. Izan eguraldi txarra naiz beste mota bateko uste gabezitalarik. Hortan ere, gure inauteriak mundialak izan dira, urteen poderioz iraundute eta. Zaldunitan, inauteri igandean, amaiketako eginez betetzen ditugu depositoak. Egunaz bizitzeko eta gozatzeko irrikitan gaude. Elkarri lagunduz, mozorroa jantzi, azken ikutsuak eta prestaketak egin, eta tira, kalera, hainbeste egunetan egindako lanak eta pilatutako ilusioak jendartean plazaratu eta parte hartuz ondo pasatzera. Hori bai, azpiegitura janedanak ere ederki antolatu ostean. Zenbat ordu, zenbat urte, zenbat une polit eta aztezinak, Joakin? Kuadrian atera eta bizi izandako inauteriegunak txoko berezia dute gure bihotzean, ezta? Horrelakoa baita inauteria, parte hartzailea, alaia, berezia, desberdina, eta guretzako festa handi eta maitagarriena. Eta dudari gabe, hortan, zuk ere Joakin jarri eta mandiozu urte askotan, zure gatz eta piparizpia. Bejonde izula eta mila esker inauterizale eta lagun handia. Tolosako herriarekin, inauteriarekin batekin izanagatik, ostegun gizenean jasoko duzu gure txalo eta omenaldi xume eta ongi merezia. Gora Joakin eta gora inauteriak. Bueno, lehenik eta behin zorionak Joakin, eta bideoan amaieran esatean bezala, gora Joakin eta gora inauteriak.
Zorionak ebai hemendikan, kabialai elkartei noski, Tolosako inauterizale kutxun figura modu herrikoi baten ite dulako. Azkenean, Joakinen figura oso garrantzitsua da herri honetan. Beak esan duen bezala, Kolonbian juntzanen da, jende gehienak desfila ikusi itzun. Eta hemen berriz, Joakin da, holako jende asko eta askoi esker, beste inauteri batzu dauzkau. Eta beak esan duen bezala, eta nik esango munduko bena diela. Hoi da. Eta, zorion du kabialai elkartea, aurten, zemai politxa. Bazkide berri bat hemen, eta bizkat, etorkizuneko elkarteak eta osatzen nahi galako. Osondo hainoa, eta osondo kabialai. Eta negatik hemen, bestik ez. Zorion du berriz, Joakin, eta ostegun gizenen berriz ikusiko geha, eta euna handi bat pasako dugu. Baina egualdi honakin. Hoi da. Bai, seguru. Beno, amaitzen dugu. Nia bestutzen hasiko nahiz da. Egualdi, atzatzen hasikoa. Sondo. Honekin amaitzen dugu, mila esker etortzeagatik, eta ondo pasa inauterietan. Gora inauteriak, eta gure ostegun gizen.